Lehen aipatu dugun bezala, orain erronka jarraituko dugu, orain lehenengo gunera hurbildu gara, lehenengo froga ikustera. Dute bukatu, ya está.
Venga, Naya, venga. Venga, Azkena. Venga, Naya, Kaieten lagun batzuk eben ikusi.
Para la caravana, para los días que lluevan. Pero ya esperad en la recepción que llegarán. Musika hemen zelula dagoen nire dago. Nire semea saltzen da uretan. Hauen dientzia. Komunikazioari esan egon, kasi denei, yo te quería una foto de mi orduan, elitzen ziren talde eta nerearen semea, Markel ez da beran dago. Alaba. ¿De qué años?
Tiene que tener las piernas dormidas. Tú ves esas piernas. Pero ahí no hay sufrimiento. ¡Se ha caído! ¡Bien! ¡Dale! Cámara lenta. Bestearen taiarekin asmatu genuen. Zer puesto una Nos habíamos quitado de encima. Osolako iduritzen. Ay, ¿ves? Es amarilla, le he dicho, cargo y sube este gato. Urdiña, azken momento de
Olain, parte-hartzaileek gozatu hartu. Izaztu, gozari hartu parte-hartzaile guztiek. Eta gaineako krietan elkarri hartuta. Erketari, Mateo Erketik, bigarren gunera etortu. Zangotxakoak. Eta zer moz lehenengo froga? Bueno, gaizki. Zer zen? Herri kirolak? Kirolak, bai. Eta zergatik gaizki? Egin dugu pizkat motel. Eta hurrengoa zer da bakizue? Gladiator tokatzen da orain. Eta hori zer da? Hori, pues, uste dut dela pelikula bezala, uste dut, dira arrokak, 20 kiloko arrota levantatzen eta hori sapiak hartu hauekin eta hori, baina... Eta zer moduz hori, presatu duzue, nola horre ikusten duzue? Hori uste dugu hobeto egin behar dugula. Okerrago ezin da. Ezin da. Bueno, ea hobetzen duzuen bizkatxo bat, zorte hon! Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur! Bueno, orain hirugarren gunera etorri gara, ronkaren bigarren froga ikusiko dugu hemen, Gladiator izeneko froga da eta oztopo froga ezberdinak ditu. Beraz, goazen ikustera zer modu zaritzen diren taldeak hemen. Bitartean probatuko dugu olatuarenak aber hobeto funtzionatzen digun lehenengo gunean baino. Megafonian non dagoen ikusten duzu ezta? Megafoniaren eskubitik hasiko da olatua eta ea kapaz garen buelta osoan olatu egiteko, bai? Nik 3 esandakoan, Bat, bi eta 3. Ara olatu hori? Nola nabari den? Itxasoa aspaldin kendu zigutela naparroi. Ez da hori bakarra daudela konzentraturik gazteak zertan ari diren. Eta jakintzazue berandu etorri zaretenak 6 jolas joko izanen direla, oreka barra eta punteria, arria soketa, monkey bars, arrastaka 30 metro, tirolina oztopoa eta aldapa edo ezi finala. Lehenengoan mintzat horixe oreka barra eta punteriakin abiatuko gara. Beraz, epaileak baiezkoa esaten digunean. Oraindik ez arrimetu, eskatatzera xio urko. Oraindik falta zaigu epaileen ebazpena edo, aldutenean. Hasi dira, bai, hasi dira. Baina. Hortxe ikusten ditugu. Txandan. Zintzilikatuta.
Hau errespetua gurea. Monkibarsetan barrena. Taldetako batzuk. Eta garrantzitsuena horixe, probak txukun betetzea eta arabak betetzea. Lekuko aldatzerakoan bostekoa eman. Hemen ikusten ditugu zintzilik gehientsuenak. Eta urrungoak noiz hasiko. Lurrera erori ezkero komeriak berriz hasi beharko lukete. Eta hirugarrenean txanda ere eman beharko lukete erori ezkero. Hasi dira gazteak sasoi betean eta hemendik aurrera ikusi behar. Hortxe ikusten ditugu dagoeneko oztopoak gainditzen. Arrastak eribili direla eta aldapa, esi finala. Hortxe azkeneko bi parteidek gainditu beharko dutena. Aupa erronka 2025. Eutxi, aupa ikastolak, Nafarroa oinez 2025 garren honetan. 2 eta 3. Orain bai, Labiaga eta Tirumairu, Paz de Ziganda bat, Argia eta Andramari Etxarrikoa. Oreka barra eta punteria, Arria Soketa, Monkey Bars, Arrastaka 30 metro, Tirolinen oztopoa eta azkeneko aldapa edo esi finala. Arrastraka deitu diegu, baina ziztu batean doaz lurretik hori bai, baina ez pentsa, hori jaia laizterkaren pareko ere bada. Orain berriz txingola hartu eta arresiaren gainetik pasagarra dauzkate, bi arresi eta laizterka etorri dute Monkey Bar sortara. Oso joko ederra, Eta bizia, hortxe ikusten ditugu sokekin eta enborraren pare nola doazen, horizontalean, baina korapiloa behar bezala egin da. Dagoeneko talde batzuk ja buruan, abantaia somatzen hasi da, baina dana nahiko paretsu, emozioa beraz, azken uneraino andoni. Azken uneraino emozioz eta gazte haue beti bezala, sasoi betean ari gara eta bizi ari gara gatera. Dagoeneko hortxe, gorri kolorekoak ikusten ditugu, aurre xamarrean. Eta ari direla, hortxe, guztia, azkeneko hortan, kanpaia jota, bigarrenak ere hasi du. Gorri kolorekoak orentxe nagusi, bi neskak fin, eta ja kanpaia jota, badoa zurrengo probara. Lurrera erori ezkero, berritik hasi barko dukete, hori bai, ahaztu gabe. Eta gogoratu, hortxe behin proba bukatuta, bostekoa eman bertzaiola urrengo kideari txanda aldatu dadin. Labiaga eta Tirumairukoak ere iritsi dira, zintzilika hortxe ikusten ditugu, uztaietan barrena. Txintxo ari dira bostekoa ematen ere. Eta gogoratu erori ezkero, atzera egin behar dela berriz ere. Salto aize, hortxe, txetina jota, ondo. Argia ikastolakoak ere iritsi dira. Eta hor arresia egiten zaiela gogorrena, arresia ondixo amarra da, goraino eta soilik arresikoan lagundu dakioke elkarri. Gainontzekoetan ez, baina arresikoan bai, batak besteari lagundu baiti ez daioke. Hau martxa mengoa, atzekaldean musika, kontzertua eta aurrekaldean kirola, ezin hobea. Monkey Barsekoa uste dutela gehien kostatzen ari den proba, Andoni, baina aurra ere gaindituta, pixkanaka aurrera doaz, Paz de Zigandakoak oraintxe, zintzilik, batetik bestera, eta gogoratu, lurra edo ikutu ezkero, berriz ere hasieran aitu. Hirugarren aldiz egin ezkero, beste batek harlezake bere txanda.
Aupa San Fermin, Lizarra, Baztan eta Paz de Ziganda bigarren taldea. Azkeneko ikastolak. Hortxe ari dirako eskolak biltzen, hori egin behar dutelako aurrena, gero lurretik hasi orduko, hor punteria eta oreka biak behar dituzte. Gazte hauentzat oso joko errexak eta bai, politak. Arrastaka abiatu da dagoeneko Paz de Zigandako ikastola eta gertutik, oso gertutik San Fermin, beraz, iruindarrak momentuz nagusi, horrek ez du ezer esan nahi, astea bezain importantelako nola bukatzen dugun jakitea. Bostekoa ematea oso garrantzitsua eta Harria jasota gainditu dituzte langak eta beraz orain Monkey Barsen txanda. Eta zergatik ote da Gladiators oztopo lasterketa izena, Urko? Garai batean alaxi biltzen omen zirelako gladiadoreak. Ez hain suabe. Orduan indarrerak ustaldia izaten zuten antza, baina guk indarra baino nahi dugu erakutsi sasoiko gaudela denok. Eta ondokoak irabazten duenean ere, arekin, gure buruarekin beste posten garela, Alabedi. Monkey Barsen hortxe ikusten ditugu aurrekaldean. Zuri kolorez, Paz de Zigandakoak, Lizarrakoak ere txaloak ere entzuten ari lehenengo dira. bukatu dute, lehenengo tanda, baino bi tanda dituzte, beraz, atzetik datorren ari bostekoa eman bertzaio ura ere hasi dadin. Mutua hortxe sortzen zaigu, tximuen antzera Monkey Barsen ibiltzerako orduan, baina esan duguna, marroixka kolorez, Lizarrarrak, dagoeneko hasi dira urrengo proban. Kanpaia jotzarekin batera, zintzarria jotzarekin batera, bigarrenaren txanda, oraintxe iritsi berri dira Baztangoak ere bai. Eta joko hauek gaina denboraren arabera izanen da puntuazioa, Urko. Bai. Denboraren arabera. Ikusgarria, nola batzuek trukua hartua duten, eta batetik besterakoan iaia denborarik ere ez duten pasatzen. 12 taldetatik lehenengoak 12 puntu eskuratuko ditu, eta hortik aurrera banaka kenduz. Ari dira aurrera egiten. Serio eta patxada gainera. Bakarren batek zapatillare galdu du. Baina, bueno, gero topatuko dugu, eta garrantzitsuena horixe iristea arresiarenean, batzuk jauzi bakarrean, beste batzuek laguntza beharrean, baina hori, proba honetan mintzat, elkarri laguntza badagoela. Ze hori ere badu erronkak, elkarren arteko laguntza, balioak, elkartasuna eta halakoak balorean jartzea. Hori oso garrantzitsua, helburuen artean hori baita. Euskaraz aritzearen artean ere, hori puntuatzen da, Urko. Beraz, importantea da hori ere. Bueno, bigarren froga ikusi ondoren, orain bigarren gunera etorri gara, hirugarren froga ikustera. Hemen gaude bihotze izeneko gunean. Eta, bueno, aber zer moduz moldatzen diren oraingo honetan. Bi eta hiru. Aurrera, 6 ikastola, Labiaga, Tantirumairu, Paz de Ziganda, Argia, Andremari, San Fermin da Lizarra. Kontutan hartu, alik eta odol gehienagoan hobeto harta lehenago beteko dugulako ontzia, ze gero txikia betezkero bia gehiago egin behar. Urko, hau ez da odola, hau kalimotxoa izanen da. Kontrakoa esaten den arte, ez kalimotxorik ez, alkoholik ez dugulako goiz guztian zehar. Alkoholik gabe. Alkoholik gabe ere ongi pasa daitekelako bat. Bueno, orduan... Bueno, odolaz betetzen dira, esan dugu bete behar dela bukaera araño. Alegia, ontziak gainezka egin behar duela. Eta ari dira, betetzen poliki. Eta badakizue ontziak berak gainezka egiten duenean. Bai, baina bi ontzi ditugu eta bietan ari dira. Hori da. Batzuk ari dira gaina bete nahian, azte leia bizkorra hemen. Epaileak gertu, somatzeko ala ote den edo ez. Eta orduan gogoratu lehenengoak bukatzen duenean, orduan jarriko dugu abian kronometroa, eta 5 minutu orduan txabiatuko dira. 5 minutu horietan, alik eta janari eta barazki gehien bildu beharko dugu. Haupa gazteak, ari dira ja gainezka batzuk erne. Bai, ikusten ditugu. Lizarrakoare betean zean somatzen dugu. Ipetak edo katxiak ari dira, eta epaileen eskuetan dago, ja bukatzen. Ez. Bai, baten bat alabaten ja. Lizarra ere hasi da. Lizarra hasi da, orain da makala. Hauarekin. Ez, hau ez da.
nahiko xoa daudet Andoni, nezka, ez zer izango dago nezka. Ni betaurrekoa jantzi eta ez dut ikusi behar. Badakizue batzuk onaino ekarriko dutela. Hau sarta gazte hauek. Batzuk igerilekutik ona erdibidera ekarri beharko dute. Eta gero besteek hartu beharko dute hemendik eta ontzira eraman. Aragi puskak eta barazkiak, ahoarekin! Ai. Iaz! Hau gazteria duguna, hemen Euskal Herrian, iaz! Hau da, hau! Ni baino hau sartagoak dira, benetan. Ikusi jendearen aurpegiak, ikusleriaren aurpegiak. Lurrera eroritako letxua besteak hartu behar. Zago inongo arazori gainera gazten artean. Aurpegia laiak dituzte, eutxi! Hartu barrenkiak, hartu barazkiak eta ahoarekin. Aragiak pisu gehiago du, barazkiek ez hainbeste, hortze boska. Hori da, sasoi betean ari zarete. Kontutan hartu 5 minutuko tartea duzuela. Eta behin 5 minutuko tarte hori bukatuta, orduan txe jakingo dugula talde bakoitzak zenbateko aragi eta zenbateko barazki kopurua ekarri duen. Ze pisua hartuko duen kubo edo kubeta bakoitzak. Eta horren arabera erabaki beharko dugu erronkaren proba hau zeinek irabazten duen. Baina falta dira beste 6 kastola beraz. Hori da. Animo! Laster izango dugu ja, epainek esaten digutenean, noiz bukatuko den. Egia da, orain, olioan kakin ari dira, eta jode, franko ongi gainea. Batzuk barazkiakin ere bai. Aitzongi ari dira, ara, baina, hau miseria. Benetan, Urko berriz esan berdiak, ni baino hau sartagoa dira. Alaxe, eman dute baizena erronkan, jakin bazekiten edozertarako prest etotela, eta norbera bere ikastolaren alde edozer prest egiteko. Prest egiteko, eta gaina lehian ere bizi-bizian aritzeko. Batek jan ere egin du. Oi. Horrek hauan hartu du. Oinongo hori, tafaiakoa uste du. Bi minutu gelditzen dira gazteak. Eutxi. Pisua oinera, gaina aurpegia sartu bat dute urtzikin horretan. Garrasi egiteko indarrare geratzen zaie. Ez da sinale txarra. Garrasi horiek esaten dute, animatzen ari dira taldekideak, ea pisua oinera duen zatiak ekartzen ote dituzten. Txerriana, jaun Andreak. Proba zoragarria. Sartu muturrak. Zauritu bat dugu, baina ez zerlarrik ez. Eskerrak gurutze gorrikoak eta ere adi dauzkagula. Lasai hemen medikuz eta erizainaz blai gaude. Kontua da hemen batzuk gogoz sartzen garela, baina claro, bestearen alboan, bestearen buruare badagoela eta gero horrexe. Baina Urko baino kaskarreko batzuk gora bera. Minutu bat falta. Minutu bat, kaskarreko batzuk gora bera ez da deus pasatzen. Albokoaren burua gogorra baldin bada. Bueno, ez da deus, gazte hauekin deusez, hori ere sartzen da. Azkeneko segunduetan gaude. Aurpegi zoragarriak ikusten ari dira hemen. Ez dute meritu makala. Ahoarekin besterik ez beharko, eskuak lotuta atzekaldean, beraz, ongi ari gara, primeran ari gara. Minutu bat baino gutxiago, segundu batzuk gelditzen dira. 10 segundu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bat, txilibi
txilibitua, kitxo, txalo bero bat! Ona, oso proba bikaina. Neri pasatu zait, nazka? Ona! Lehenengo 6 ikastolek burutu dute. Orain, arduradunek bigarren garbiketa bat egingo dute eta banaketa. Ari diren bitartean, esango dugu, beraz, hasiko gara urko lehenengo taldea izanen da Baztan ikastola. Bigarrenakoan eta txilibitua entzuten denean aurrera, Bat, bi, eta 3. Hasiko gara! Erne, osongi, talka egin gabe, poliki, txandaka! Hori da! Baztan, paz dezigan David, Tafaina, Altxasua, jaso eta Zangoza. Laukide ikastola bakoitzeko, orentxe odolaren proban. Odolaren proban, odolaren kolorerik ez da, baina tira, aurrera. Odola denek ez baitute urdina, Andoni? Ez, hori da. Odol gorri laranja dunare izan Haupa, ari dira ja betetzen kubeta horiek edo katxi horiek edo dena erako Bai, horiek. azkar batean. Azkar batean. Eta lehenengo taldeak eta orduko, gogoratu orduan txasiko dugula, 5 minutuko kontaketa. Venga, tira! Hartu alden guztia ahoan. Eskuak atzekaldean, ahoan dena. Eta bigarren txandari egingo digu berehala, hau bai dela bigarrena. Barrenki horiek, saietxezur horiek, olioankak, oi. Txilibitua entzun dugu, 5 minutuko gunea orantxe, eta dagoeneko lehenengo taldeak hasi daitezke, ze gogoratu, talde bakoitzak odolaren zatia bete arte asterik ez duela. Goiko gasoa, eta ari dira gainera, Bueno. Hori da. Yes! Talka egin gabe, ahotik hartu, ahoarekin. Hori da. Erne, buruekin. Yes! Garra. Hortzik ikusten ditugu, talde desberdinetako kideak eta haragia, barazkiak, ahoarekin hartu, bestera pasa eta erronkaren helburua horixe. Ari dira gazte hauek, azte sasoi eta azte aurpegi alaiak dituzte gainera, begira. Barazkiekin, barrenkiekin, auskalo zer, erortzen baldi bada, ahoarekin hartu behar da, Hori da. Inozka, hoxe. Hori da, traspaso politak egiten ari dira hemen. Eutxi! Venga, azkar demonio. Ze derra joko hau eta ze sasoi bete-betean, Haupa! Eutxi! Tira! Azkar, poliki, venga. Nazkari gabe, makurtu lasai. 3 minutu geratzen dira, aurrera egiteko. Eta hartara jakingo dugu, pixkanaka, sailkapena. Zergatik den garrantzitsua sailkapena? Oraindik ere falta zaigun azkeneko Osongi ari gara. sailkapenaren araberako izango delako abiatzea. Bai, laugarren. Sailkapenan lehenengo doana, gero abantaia izango du azkeneko proban. Hori sebera, eta sailkapena importantea da, laugarren proba egin ahal izateko. Beraz, animo, beldurrik gabe hartu. Gero, garbituko dituzue ahoak eta lasai, sartu muturrak. Haupa erronka 2025, ikusten da baita ere, buru, ez guztiekin,
Eta hori seinale ona da. Hori da. Hori. Ja, denbora gutxi geldituko da. Azkeneko txampan, animo. Aupa, 6 ikastola, azkeneko ikastolak. Eutsi, txerriana izeneko jokoa, esanguratsua, oso ona, eta antolatzaileei, behon deizuela, oso ona, benetan. Epaileek zema gelditzen da? Minutu bat gelditzen da gazteak. Azkar! Azkeneko minutua. Dita! Azkeneko uneraino, danak garrantzitsu, danak probestu behar. Makurtu eta benga, hartu beharrekoak. Karga haundikoak hartu, obeduzue karga haundikoak hartzea. Lehen pista batzuk eman dizkizu dugu, txerri hankak, oiosko izterrak, saieskiak, zer dute den pixu gehiago, barazkiek ere bai. Gero ikusten dut Andoni, igerileku batzuetan, non ote dauden pistak eta puskak atzematen nahiko lan, ura beraren nahiko zikina dagoelako. 10 segundu, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, listo! Zilibitoa! Quieto! Burua jarri beharko balu, Bueno, ni ere sartuko nintzateke, gustora gainera, ontsu eta mutxurra sartuko nituzke piztina txiki horietan. Jondeiela parte hartzaile guztiei, zinaritu direlako, aurre iritziak eta alde batera utzita, orain epaileen Zer moduz joan da froga? Ongi bastangoak zarete zuek, ez? Bai. Eta hurrengoa zer? Bago beste froga bat, gero. Eta zer ingurukoa da? Da errekatik, zirrika batetik, gatia errekatik, eta gehiago. Eta hori entrenatu duzue? Eta rankinean nola zoazte badakizu? Lehenbizko proba irabazi dugu eta bigarrenak. Hirugarrena orain adie konprobatzen ez dakigu nola bazien. Bueno, sortea dagoen, animo, Mila esker. Agur! Bueno, Argia ikastolakoekin gaude hemen, zer moduz froga? Pues hau, atera zaigun oberena ze besteak, baina hau oso ondo. Eta nazka, ez? Bueno, niri tokatu zait ura, eta ez asko baino besteak. Eta zu? Niri tokatu zait aragia hartzea, baina ez da enbeste nazka ematen. Eta likido hori zezen? Ura tintatua. Ah, bueno, uste genuen zela, hori askoaren zerbait. Bai. Eta zer mozu azte rankinean? Txar. Piskat justu. Justu. Bai. Kontatzen duena da oraingo froga, en plan, irabazten baduzu, irabazten duzu ja erronka. Así que... Zenbat puntu balio ditu honek? Ideiarik ez. Eta gero ibaira zoazte, ez? Zer moduz? Prestatu duzue? Bai, gutxi gora bera, bai, ez daukagu guztiz argi, ze lesio batzuk egon dira, baino. Bueno, ea zer moduz, sorte hon. Kapitaina. Eta zein da zure funtzioa? Pizka bat, egon ezen ez bila 2 urte erronkan, esperientzia hori ona ekarri eta animatu. Eta aurreko urtean zer moduz joan zen? Ziren ongi, baina azken frogan ja egon ziren pizka bat rifirrafeak eta daukatu genuen gaizki, baina ziren oso ongi. Eta aurten zer moduz ikusten duzu?
Ba, sorte txarra daukagula, baina ez goazen gaizki. Bueno, eta hurrengoa zer, hurrengo froga? Ibaiarena, erabaziko dugu. Ai, bueno, hori da intentzoa, ez? Hombre. Venga, animo eta sorte hon. Agur! Nongoak zarete, ze ikastolakoak? Jaso ikastolakoak gara. Ah, bale, eta zer moduzo azte? Ongi, geratu gara lehenengo proban bigarrenak, gero hirugarrenak, ja, eta orain laugarrenak. Bai, amabitatik laugarrenak. Osea, gladiator gaizki eta orain hau ongi. Eta hau zer moduz, proba arragoroa, ez? Arraroa baino... Lehenengo baten zuen aska pizka bat, baina gero ongi. Ja, gero denborarekin kentzen duzu, aska. Eta frogak espero zen dituzten edo ez? Bueno, agian, bai horrela. Divertigarriak dara. Konkis estiloa, ez? Bai. Eta oraingoa? Oraingoa? Da, Ibaiarena. Bai, erreka. Eta gero puzzle bat egin behar dugu. Eta, bai. Bueno, eta ezakite praktikatu duzue, hau, ez? Bakarrik erabeki dugu nor jaten da proba bakoitzara eta ja. Bueno, ba, sorte honea irabazten duzuen. Agur! Ikastolakoak? Lesaka, eta Berakuk, eta Tantirumairu, eta Labiaga. Eta zer moduz joan da erronka? Ongi, gustora. Nolakoa izan da azkeneko froga hau? Bueno, ez dakit, liatu gara pixko, bino gustora. Egon gara hori Ibaian, ikusi ditugu Ibaian, baina hemen zer egin duzue. Ez gara xia, bino, bueno. Eta nola geratu zarete? 8garrenak ustez. Eta ongi pasatu duzue, importantea dela? Bai. Bueno, neskak, mila esker eta disfrutatu egunaz. Agur! Bueno, orain Patez iganda lehenengo taldearekin gaude, zer moduz joan da erronka? Ongi, bueno, kostatu zaigu lehenengo proban eta bigarrenean azkenak gelditu gara. Hirugarren proban irabazi dugu, baina gero hemen errekarekin kostatu zaigu asko. Eta zer moduz geratu zarete azkenean? Pues uste dugu 8garren edo gehiago oso gaizki. Gonden oso ongi hirugarren frogaekin, baina gero froga egin dugu oso gaizki, eta orain deskalifikitu. Gero izango dute nora gelitun garen, baina bueno. Eta zergatik joan da gaizki hau? Zertan komplikatu zaizue? Zegoen jende asko eta harriak irristatzen zuten asko, eta orduan oso horregatik. Eta, bueno, baina gutxienez ezakit ondo pasatu duzue? Bai, oso divertigarri izan da, farra asko eta dugu, eta esperientzia polita. Eta orain zer egingo duzue? Pues orain, dutxatuko gara ikastolan, ze hau odoekin, eta joango gara jatera. Gainera zuen oineza da, ez? Primeran pasa, disfrutatu. Eskerrik asko. Ale, agur! Bueno, orain Patez iganda bigarren taldearekin gaude, irabazleekin, zorionak. Eskerrik asko! Zer moduz joan da erronka? Hasiera pizkat gaizki. Bai. Zergatik, a ber. Hasi gara. Bigarren frogan, geratu gara azkenak. Bai, baina gero gehiago remontada. Zaragozan egin duzu,
Eta orain nola ospatuko duzue? Festa. Con el bocata. Baina dutxatuko zarete, ez zaudete pixkat zikinak. Ba, primeran, oso ondo pasa eta zorionak talde. Agur! Orain antolatzaileetako batekin gaude, kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ongi, pozik, ja amaitu da, egonda oso polita eta, Eta beti zara antolatzaile edo aurten bakarrik? Ez, normalean Gorputz Heziketako irakasleak joaten gara kapitain moduan gure ikastolako taldearekin. Eta aurten proposatu ziguten Gorputz Heziketako mentigeari egiteko hori. Honen antolaketa eta beste guraso askorekin, askoren laguntzarekin ere, talde handi bat egon gara erronka prestatzen, eta horrela izan da. Eta zaila izan da, den antolatzea? Pues urte bat baino gehiago egon gara antolatzen, bilera asko, jende asko mugitu dugu, laguntzaile asko, eta oso pozik jendeak egin duen laguntzarekin, eta nola aportatu diren guztiak, ikasle ohiak, gurasoak, ikastolatik kanpoko jendea, oso pozik. Eta orain ja disfrutatzera, ja pasa da, ondo atera da, ez? Bai, ja amaitu da, ongi atera dela uste dugu, esango digute, hori besteek esango dute. Eta orain, alabekin, familiarekin, Nafarroinez disfrutatzera. Eta bueltatxo bat ematera joango gara, erraldoiak ikustera, bai? Ze ongi, asko disfrutatu. Bale, eskerrik asko, agur. Agur! Orain, San Fermin ikastolako taldearekin gaude. Zer moduz joan da erronka, talde? Ongi. Nola geratu zarete? 8garrenak. Galdetu diogun talde bakoitzari, denak 8garrenak geratu dira. Seguru zaudete? Ez dakigu. Ez digute esan oraindik. Eta zer izan da gauzarik zaiena? Ibai. Azkena. Zergatik? Eta harriak asko iristatzen zituzten. Eta besteak, txerriarena zer moduz? Oso divertigarria, baina nazkagarria. Orainik zikinak zaudete, ikusten dut, orain joango zarete dutxara eta gero ospatzera? Bai. Oso ondo pasa talde. Hala, agur! Orain Nerea eta Ausuerekin gaude, kaixo neskak, zer moduz? Ongi! Eta, zer moduz doa oinez, erronkarekin egon zarete, erronka ikusten? Bai. Eta, gustatu zaizue? Bai. Zein izan da zuen froga gogokoena? Txerriaren. Bai, nire ere bai. Zergatik? Zeuden gure ikaskideak eta zen oso divertigarria. Eskat nazkagarria, ez? Bai. Gaixoak. Eta orain zer egingo duzue? Gero joango gara Buelta bat ematera eta ikustera Nafarroa 52ko kontzertua. Eta ze ikastolakoa zarete zuek? Bai, Ziganda. Oso ondo pasa neskak, asko disfrutatu. Agur! Makina bat proba egin ditugu, goiza alaxe pasa dugu, ikastola guztiak elkarrekin, nor baino nor, eta dagoeneko badauzkagu irabazleak, eta horrentxe, sariak banatzeko gara. Ez bakarra urko erronkakoak, baita ere badugu bideo lehiaketa bat egina dago, eta horrentxe hasiko gara bideo lehiaketaren sailkapenarekin, eta hemen jendea hurbiltzen baldin bada, primeran ari dira hurbiltzen. Erronka saioa bukatu dugu, arrakastatxua izan da, gazteak bete-betean eta sasoi betean aritu dira, beraz, hasiko gara berehala. Haupa Baztan, ikusten duzue, Baztanek ekarri dela bere taldea. Beste ikastolek ere ekartzen baduzue, horrela igerriko da, jarraitzaileak eta noski, batzuk aritu direlako hemen ausartki, izan ere 12 talde aritu dira, horietatik 11 ikastola desberdin ziren, Nafarroa osoko ipar, hego, mendebal, ekialde, hori delako erronkaren helburua denak elkarrekin aritzea, elkarrekin zubiak eraikitzea, elkarri ezagutzea, eta orain ikusiko dugu sailkapena nola geratu den. Aipatu behar dena da, bukaeran arte nahiko paretsu ibili direla denak ere, eta orduan aldea oso txikia izan dela, baina norbaitek irabazi behar, eta gaur jakingo dugula orantxe, jakingo dugula zein izan den irabazia. Hasiko gara bideo lehiaketarekin. Badakizue Rural Kutxak antolatzen duela bideo lehiaketa 3 sailkapen ditugu bozkaren arabera. Zenbat bozka eta boto lortu duen ikastola bakoitzak bere bideoarekin. Eta hementxe baldin badago Maite Jauregi, hemen dago, etorri pixka bat favorez,
Maite Jauregi da, Paz de Zigandako ama eta Rural Kutxako langilea. Txalo bero bat Maiterentzat. Txalo bero bat Maiterentzat. Eta hasiko gara urko, 3. saria, badakizue sari guztiak direla 400 eurokoak, beraz ongi da, 3. saria bozkatuena, 3. bozkatuena izan da, Jaso ikastola aurrera! Jaso ikastolakoak igo daitezela mesedez, sariaren bila. Beraz, Rural Kutxako saria, Jaso ikastolakak hemen baldin badaude, igo daitezela mesedez. Eta adi, denbora gutxian etortzen ez badira, saririk gabe geratuko direlako. Hementxe daude. Hortxe, atzekaldetik. Beraz, 3. bozkatuenak izan dira Jaso ikastolakoak. Oholtzako ezkerraldetik sartu daitezela, saria jaso behar dutenek. Rural Kutxakoek emandakoa, 3. bideolaek eta bozkatuena eta Maite Jauregik emango die saria. Badatoz, beraz, txalo bero bat, Jaso ikastolako kidentzat. Iruñako Jaso ikastola, aurrera. Eta argazkitxo bat aterako duzue, hemen dago jendea argazkiak ateratzeko. Aupa, zoriona, Jaso ikastola. Jan lasai, nahiko lan egin duzu eta. Txalo bero bat, Jaso ikastolakoei. Faltara bat, importantena, badator, esan dit itxoiteko, segundu bat. Horixe ba, Jasorentzat 3. saria. Oso ongi aritu zarete denak, behonda izuela. Hementxe dago, beraz, azkeniko txaloa, 3. saridunak, Jaso ikastola, mila esker. Eta 2. saria zeinitzat izango. 2. saria esaidazu. Paz de Ziganda ikastolarentzat. Taldea. Lehenengo taldea. Paz de Ziganda ikastola, lehenengo taldea. Etxekoak Paz de Zigandak 2 talde osatzea lortu du aurten, eta horixe. Lehenengo taldearentzat, bideoko 2. saria. Eta hauentzat 400 euroko beste sari bat, bideo lehiaketan. Hemen baldin badaude, aurreatu daitezen. Hauek galtzeko aitzakirik ez dute, etxekoak izan da, errez bilatu beharko lukete bidea baina. Eta non daude Paz de Zigandakoak? Hala, aurrera Maite. Txalo bero bat, 400 euro Rural Kutxak antolatutako bideo lehiaketan. Berdin da, argazki bat atera, eskerrik asko, mila esker Paz de Ziganda. Eta... Zorionak, lehenengo saria, eskerrik asko. Lehenengo saria beste 400 euro eta bozkatuena Altsasuko Inigo Aritza ikastola. Txalo bero bat, Inigo Aritzarentzat. Bideo zoragarriak izan dira, prestatzen dute ikasleek eta azkenean bozkatu egiten dira. Eta hauxe da bozkatuena. Ea ba etortzen diren, Paz de Ziganda ikastolakoak, bideo lehiaketako lehenengo saria jasotzera. Eutxi euriari du pixka bat, baina iaz guardasolak ikusten dira, ez dakit, aber. Inigo Aritzakoak hemen baldin badaude, igo daitezela mesedez. Igotzeko prest daude, kide teknikoek dena kendutako. Hementxe dira, Altsasuarra. Animo, txalo bero bat, Altsasuko Inigo Aritza taldekidei. Zorionak, bozkatuenak izan zarete, mugitu duzu sakan osoa, ezta? Sakan osoa bozkatu du zuena. Argazkiak mesedez eta zorionak mila esker.
Eta bukatu zaigu ja bideo lehiaketa sailkapena. Eskerrik asko Maite. Eskerrik asko. Eskerrik asko Rural Kutsari ere. Eta zorionak parte hartzaile, eta orain bai erronka, nola geratu den. Esan dugu 12 talde. Finalera 4 iritsi dira, eta 4 sari horiek banatuko ditugu, orantxe errenkan. Eta baditugu hemen Maider Nuin lehendakaria, eta Iñaki Erroz zuzendaria baita ere. Beraz, 4. sailkapenean 4. izan da Baztan ikastola! Baztan ikastola 4. aurrera. Sailkapenean 4, baina animazioan berdu aurreneko, Animazio honena. Hau da, hau. Bertze batean egingo duzu lehenengo saria, bale? Aipatu behar da gaina urtero, saria eskuratu edo ez, baztandarrak beti diltzen dira da. Baztandarrak ez dakit. Txalo beroa! Argazkiak 4. sari dunei Jan Lasai. Oso ongi, zorionak eta eskerrik asko! Iretza txanda, Urko. Esan dugu lehen, Ipar zeinego, Mendebal zeinekin alde, Iparrera 4. saria, 3. beraxago, 3. saria, Tafaiaren izango baita. Eta saria emateko, Iñaki Errozi eskatuko diogu, ikastolako zuzendariari etorri dadin, eta 3. saria... Tafaia ikastola aurrera favorez 3. sailkatua. Baztandarrak jetxi horreko, Tafaiarrak igo daitezela. Garcés de los Fallos. Los premios que han dado antes, ¿qué son? Esan dugu, media estua izan dela, eta azkenean postuan Tafaiarrak iritsi dira, gutxi falta da jakiteko, saria zaparte garaikurra ze ikastolak eramango duen. Hementxe daude Tafaiakoak. Jarri aurrean batzuk, belauniko aurrean, hori da, argazki ateratzeko. Oso ongi, txalo bero bat Tafaiak ikastolakoei. Zorionak Tafaia, zorionak, ederki aritu zarete. Ejon deizuela, eta eskarrik asko, Maider Nuin etorri favorez. Izan ere, 2. saria banatzeko unea baita. Bi sarioa ez dira falta. 2. sailkatua, Lizarra ikastola! Ea ba, salto horiek eta oiu horiek, karrasi horiek. Lizarra ikastolakoek lortu dute 2. saria. Eskorai, enbidiatzen dute gura. Eta koordinatzaileek noiz jubilatu behar duzue. Hemen datoz, txalo bero bat. Lizarra ikastola, txalo handi bat. Talde txikiak geratu zaia hauei. Azkar, jarri batzuk aurrean. Estratzarete denak argazkian kalituko eta hori da, 2 hilarata. Argazkiak, haupa. Irri fartxu, bokata jaten batzuk. 1000 esker 2. saridunak. Eskarrik asko eta behon deizuela. Zorionak. Eta orain bai, protokoloak ala egintzen du, une berezia da, urtero errepikatzen dena, dagoeneko hortxe daukagu du Iñaki zuzendaria, lehenengo saria emateko prest, eta esan, ez da oso urrutira joango. Ez, etxean geldituko da. Etxean geratzen delako, Pazez igandako 2. taldearentzat, erronkako sari nagusia. Sari nagusia eta garaikurra. Eta testigantza ematen duena erronkakoa ere, Paz de Ziganda ikastolakoek lortu dute. Zorionak Paz de Ziganda.
Eta txalo handi bat Paz de Zigandako etxekoentzat erronka lortu dute lehenengo saria. Beraz, zorionak, Paz de Ziganda, zorionak erronkazko guztiei, eta Urko, gure aldetik. Besterik ez, gogoratzea datorren urtean ere hementxe izango garela, erronkak urtean zehar prestatzen delako, oinezen egunez burutzen da, eta batez ere gaur ospatu barrekoa zer nolako giroa egon den, bukaera arte, elkarren artean zeinen ongi moldatu diren, uste dut erronka aurtengo ere gainditu dugula, ea datorren urtekoa gainditzen dugun. Eskarrik asko guztiei eta zorionak ongi pasa Nafarroa oinezen. Haupa gazteak! Bueno, erronka bukatu da, orain lehenengo gunera etorri gara, sari banaketara, eta ikusi duzuenez lehenengo saria Paz de Ziganda bigarren taldeak irabazi du, gero bigarren saria Lizarrara doa, Lizarrako ikastolarentzat, hirugarrena Tafallako ikastolak irabazi du, eta laugarrena Baztanera doa, Baztango ikastolarentzat. Eta guk ere agur esaten dugu, honekin, oso gustora egon gara erronka jarraitzen, eta espero dugu zuek ere asko disfrutatu izana. Agur, hurrengora arte!